Arratu galderekin dago, Santelmo Museoan. Gaur hemen egon gara Erasmus Plus jardunaldian. Zer suposatu du zuretzat eta zure ikastetxearentzat programa honetan parte hartzea? Ba, eskolako ateak eta leioak irekitzea mundura. Ez? Gipuzkoako herri batetik, bapatean, lankideak eta ikaskideak ditugu, Europa osokoak, eta alkarrekin egiten ditugu gauzak, elkar ezagutzen dugu, eta Dana izaleike positiboa izan dela. Zuek ikasketa komunitate baten partaideak zarete. Dan. Zuen komunitatea ireki eginda, zabaldu eginda, jende gehiago inkorporatu du. Zer suposatu du zuen ikasketa komunitatearentzat? Ba, gure ikaskomunitatearentzat suposatu du kasu honetan ikaskomunitatekin batera, bebai, helburu batekin lan egitea helbide batetan. Eta gure arteko harremanak, bai familiak, bai ikasleak eta baita komunitate osoaren elkarlana helburu konkretu batekin martxan jartzea eta hortan aritzea. Eskerrik asko, zorte hon eta segi horrela. Eskerrik asko, segi. Agur.